Kapitala zainbeste hitz egiten den garaia hauetan kapital publikoa hartuta nator ni. Kapital publikoa poema liburu batentzat izenburu bitxia izan daiteke eta antipoetikoa eta antipatikoa ere irudituko zaio, egian bati baino gehiago hori. Baina neuri egia esan, bilduma izendatzeko berik ez zait bururatu. Kapital eta publiko hitzen zenbait adierari erreparatzen badiegoa da ere, beste era batera ikusiko ditu gauzak behar bada. Kapitala jendeak daukana da, adiera bat, pentsatu hori da, jendearen ondasunak eta ondarea, berea duena eta erabil dezakeena inor kentzen, eragozten edo lagutzen ez badio. Kapital publikoa da, denona den hori, eta inor beretzat bakarrik hartzeik ez daukana. Gabiltzan kalea, arrasten dugun airea, mintzo garen hizkuntza, pertsona, oroitzapena, egunkaria, sentimentuak. Baina hori berean, kapitala da, jendea ezerkatu uzten duena, jendeari denak erri ezaiokena, kapitala, kapitalismoa, sistema, zapaltzaile hori. Ez zita ez no, lan duin bat gabe, lagunik gabe, bizilekurik gabe, esperantzarik gabe, elkartasun ametsik gabe, laga zaitzakeena. Jende soilari, edo makurtzeko prest ez dagoenari, etxea itzat hartu eta gerra egiten diona ere, kapitala da. Kapital publikoa da, aberatsenek euren txandrioa konpontzeko guztion poltsatik hartzen dutena, kartzelak betetzeko eta jendea erosteko erabiltzen dena, jendartean larderi eta beldurra zabaltzeko baliatzen dena, inor gutxiren probetxurako diren azpigiturak eta lanak egiteko xagutzen dena. Alegia, barru arroan dara magun gaitz harri bat. Eta ni, berrogeita bost poema hauekin, neure erara, kapital publiko hori babestera edo nator. Hori aldarrikatzen dut, neure era intimo eta nola izateko poetikoaren bitartez. Kapital publikoa zaindu beharreko mundu egingarrien aukera da.